estatusa berritzeko ariketa hori konplexua izango da, eta iruditzen zaigu estatus berri bat aurrera ateratzeko egon daitekeen bermerik onena badela herri atxikimendu eta herri aktibazioa. Eta herri atxikimendu eta aktibazio hori lortu egiten da besteak beste parte hartzerako mekanismoak eskainiz eta martxan jarriz. Eskuin muturrak zabaltzen duen antipolitikaren diskursoen aurrean, hemen badaukagu aukera politika herri partaidetzaren bidez, herri parte hartzearen bidez egiteko aukera. Lan harremanetarako eta babes sozialeko euskal esparrua eratzeko, lehentasunezkoak diren gaiak horiek jarriko ditugu mahai gainean. Lehenik eta behin aipatutakoa, gutxieneko soldata propioa ezartzeko ahalmena. Bigarrenik, bertako pentsio sistema osagarria garatzeko ahalmena. Hirugarrenik, tresna soziolaboral propioak, ondasunaren, enpleguaren edota zaintza lanen banaketarako politika propioak egin ahal izateko. Laugarrenik, negoziazio kolektiboaren babesa, bai eremu pribatuan, baita publikoan ere. Eta bertako patronal eta sindikatuen artean erdietsi litekeen edozein akordioren errespetua. Eta bosgarrenik eta amaitzeko zerbitzu publikoak garatzeko aukera mugarik gabe, herritar guztien osasuna, hezkuntza, zaintza edo etxe bizitzarako eskubideak bermatzeko, Bost horiek dira gure lehentasunak.